Aizu, badakizu aurren eskubidei buruzko hitzarmenean, umeok eta nerabeok ditugun eskubide guztiak agertzen direla? Bai, eta gure eskubideen protagonistak garela. Guk badakigu zeintzuk diren, eta zuk ezagutzen aldituzu? Guri dagokigun edozein erabaki hartu baino lehen da bizi gure beharrak hartu behar dituzte kontuan. Horretarako eskubideak baitugu. Hori horrela da bai gai orokorretan, adibidez legeak, politikak, aurrekontuak eta abaron hartzean. Bai, gutako bakoitzaren bizitzako erabaki zehatzak hartzeko orduan. Erabaki bat hartu baino lehen, gure bizitzan izango dituen ondorioak baloratu behar dira. Ondorio onak eta txarrak.